bai. Arratsaldeon, entzuleak. Arratsaldeon bai. Arratsaldeon entzule, arratsaldeko 7 pasata dira, Euskal Herri Irratiaren sintonian zarete berriz ere bueltan, eta elkarrekin gertuko albisteak egitera Zertan ari zara? Hori ez dago gidoian. Beti mikrofonoa eskutan eta elkarrekin gaudenean horrela hitz egiten dugu zuta biok, baina bai, gaur hobeto gidoia irakurtzen badugu. Eta hasi baino lehen, eta gidoiarekin hasi baino lehen, gaur Euskal Herri Irratiaren izenean besarkada erraldoia bidali nahi diogu Lizarrako jendeari eta bereziki Lizarrako ikastolako jendeari gaur benetan egun latz eta gogorra bizitzen ari direlako, beraz hemendikan gure besarkadarik beroena Lizarrako jendeari. Eta orain bai, asteragoaz. Bai, eta zorionak eta esker mila gertutaratu zareten guztioi, horiexek izanen dira gure lehen hitzak 35. urte urren festa hau hasteko eta ospatzeko zuekin denokin eta baita euskalherriirratia.eus streaming bidezko sarean jarraitzen duten guztiei. Izan ere, Euskal Herri Irratia egun proiektu komunikatibo sendo eta bizia bada, zuei guztioi ere esker bada. Iruñe herriko, Nafarroa garaiko eta Euskal Herri osoko euskaldun eta euskaltzalei esker. Komunitate ahaltsu eta eskutzabal honen sostengua ezinbestekoa izan baita. 35 urteko bide luze eta hainbatetan malkartsu honetan berriz ere diogu zorionak eta eskerrik asko. Dena dela lasai hitz potoloekin hasi bagara, ekitaldi nahiko arina egitea da asmoa. Hitza eta musika uztartuko ditugu, hitza, musika, janaria eta edari ere, bai? Baten baino gehiagori aurpegia piztu zaio, merenduarena entzun duenean, badakigu horretara ere etortzen garelako, klasikoek lioketen moduan, elkarrekin merendatzen duen herria ez da inoizilko. Eta hori argituta, has gaitezen, eta hasi jakina, astapenetatik hasiko gara, irratiaren astapenetatik. Gaurko ekitaldia irratiaren sortzaileak omendu zekin nahi diogu, haiek esan digute protagonismorik ez dutela nahi, hortaz, oholtzara ez dira igoko, baina lekukotza jaso dugu eta bideo batean ikusiko dugu. Hortaz, Igor, eman... Nik uste dut ongi pentsatuta eta lagun kuadrilla multzo kualifikatu batek emotziola hasiera ideia hori ez. Zer nahi genuen, biztan da hemen hiri-herrian, euskaraz hariko zen medio bat, hemengo euskaldun jendeari hitza emateko, eta aldi berean ez bakarrik euskaraz eginarazi. La idea era montar una radio en euskera y entonces pues me sumé al grupo. La emisora estuvo en mi propio domicilio, el repetidor, y pasado un tiempo, tras una serie de peripecias de una casa a otra, acabó en la ikastola San Fermín. Planteatu genituen irratiaren definiziotan besteak beste bat zen lege baimena zarik beharra genuela. Hori egin ezean marginalidade puntu bat gehiago erantziko genioke euskararen errealidadeari aukeratu behar izan duzen. Zer eginen dugu itxoin, baimena etorri arte, torun abitu, edo hasi lizentzia etorri bitarten da hori xerabaki genuen. Itxoin bitartean hasi lanean. Hasi ginenean goizez aritzen ginen, eta tarteka 15ean behin edo izaten ziren gauetako saioak eta izaten zen lan fisikoa oso. Eserita egiten dugu orain lana dena, baina lehen ia guztia zutik egiten genuen. Biniloan jartzen genuen, genituen bi eta anaritzen ginen musika, kantu baten ondoren beste biniloa jarri, horrela orain digiak aritzen diren moduan. Nos venía bien tener un edificio para colocar la antena de radioenlace, para mandar la señal y también, sobre todo, fundamentalmente, para recibir la señal de Radio Euskadi. Aquí teníamos una serie de antenas puestas que recibían la señal y luego la rebotábamos por microondas hasta la ikastola. Y con medio kilovatio cubríamos bien toda Iruña.
oroitzen naiz, lehiaketa batetaz, pipitaki, papataki izena zuen batetaz, hitz bat jartzen zuten jokoan aste horretan, eta jende pila batek deitzen zuen telefonoz, eta solasean aritzen ziren gainera zuzenan haiekin entzulekin, eta hori oso polita zen. Ematen zion noski nortasuna irratiari, egiten genuen lanari ere zentzu ematen zion, jende horrek parte hartzeak. Lo que hicimos está muy bien, porque en el año 80 no había nada. Y hoy tenemos televisión en euskera y radio en euskera. Hau ez ditzake deus edo oso gutxi litzake, ez balego inguruan lagun, aiskide, mintzakide, eta aportazio genero askotako kontua egiten duen jendia, kolektiboa, komunidadea, Iruñerriko euskaldungoa, irratia indartsuago, Iruñerriko euskaldungoa bizkorrago den heinean, eta euskaldungo hori, hemen irratiari lotzia, irratiari atxikia izatea, hori xeta nik uste altxorra hodina. Bederatzireunta, 88ko, azaroaren 7an, gaur 35 urte, egin zuen Euskal Herri Irratiak bere lehen emisioa, Mikel Bujandak, eman zituen bere lehen hitzak mikrofonoen aurrean. Mintzatu zinetelako, mintzatzen gara, mintzatzen garelako, mintzatuko dira. Ez dadila katea, edo hobeto esan da, ez dadila emisioa eten. Eta gure mikrofonoetan maiz mintzatzen diren bi kolaboratzaile gazterekin utziko zaituztegu, Ibilbedi taldeko Amets Aranguren eta Ibai Osinagarekin.
Shira luze beltza, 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 shira luze beltza. Shira luze beltza, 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 shira luze beltza. Zure antzera, mintzo naiz orain, zuri inongo baimenik eskatu gabe. Shira luze beltza, soinean. Ta zure antzera, bizi naiz orain, ia lurra ere ukitzen duen. Shira luze beltza, soinean. Ta zure antzera, mintzo naiz orain, zuri inongo baimenik eskatu gabe. Shira luze beltz bat, soinean. Eskerrik asko, eta ez dugu denbora handirik, beraz gure partetik eskerrik asko Euskal Herri Irratiari gonbidapenagatik eta zorionak 35 urte hauengatik eta izan daitezela beste horren beste. Harri txiki batzuk biltzen ditu nire esku aurrak, poltsiko txikienean ere kabitzen diren horietakoak. Mai gainean utzita, bilatu dizkizut betzuloak. Hor daude ondoko paretan, hor daude ondoko paretan, eskuateko atzlodiaren eta ondokoaren puntak elkartuta. Bigarren eskua jarri duzu, lehenengoaren gisa berean. Lau atzek elkartzean, sortu duten zu
eta bi begiarru. Eskerrik asko. Bueno, esker mila bihotzez, bai eta amets, eta ez ahaztu, hurrengo astean kolaborazioa duzuela. Bueno, Maialenek eta Aritzek, aipatutako kate hori eten ez dadin, gaurko saioaren aurkezpenaren lekukoa gazteok hartuko dugu. Bueno, ia aden berekoak gara, bai, baina tiranik Maialenek eta Aritzek esandako beste zerbaiti helduko diot. 35 urteren buruan Euskal Herria Irratia proiektu komunikatibo bizi eta sendoa bada, gure komunitatea altzu eta eskuzabalari esker da, 1000 bazkidek eta 100 iragarlek laguntzen gaituzte, eta bueno, senti daitezela horiek guztiak ordezkaturik jarraian omenduko ditugun lagunen bitartez, txalo bero bat, mesedez igo holtzara. Lehenik eta behin, gurean publizitatea ipini duten hainbat lagun ekarri nahi genituzke, baina horietako bi, besterik ez ditugu deitu, bestela eszenategi honetan ez zegoen espaziorik. Bueno, Golemetik etorri da Imanol Raio, aurten guk 35 urte egin ditugu eta zuek iaz 40 egin zenituzten. Gogoan dut gainera, Imanol, guk bertatik egin genuen programa, iaz, beraz, arratsaldeon eta zorionak zuei ere. Arratsaldeon bai. Bueno, ze moduz, lau hamarkada hauek, nola egingo zenuke balantzea? Bueno, lau hamarkada hauetik gora beratsua dira, batzuk momentu onak, txarra denetari dago, baina beti balantze onarekin, ez? Erronka handiak beti, eta nik uste erronka interesgarriena orainean dagola, ez? Eta horretan gabiltza oraintxe bertan. Hasieratik izan zaituztegu bidelagun eta babes emaile, zergatik edo... Bueno, Golen beti egonda euskeraren alde, ezta? Nik uste modu naturala dela, gainera, horren ere errakusgarri 35 urte hauetan Euskal Herria Irratiarekin izandako elkarlan hau, ezta? Hemendiko beste 35 urtetara, non egongo garen jakitea, zaila izango da segurazki, baina desio dezagun behintzat hainbat eta hainbat urtetan elkarlan hau horrela jarraitzea, ezta? Bueno, zenbat sarrera eta bestelakoak banatu ditugun urte hauetan. Nik uste dut milaka izan direla eta Netflixek ez dezela bataila hau irabazi. Eta Golemek, bai, mila esker, txalo bero bat zuri. Alforjako lagunak etorri zaizkigu ere, ezta? Bai, bueno, peio, aretoan bete-bete da ikusten dugu, ezta? Bai, hala da, bete-bete eta ikusten dugu, alforjari esker, hain zuzen ere, ezta? Bueno, etxean daudenak ere, badakizu online ikusten ari direlako hainbat lagun, haiek ere gu ikusten gaituzke, bueno, alforja etxean saltzen dituzten betaurrekoei esker, eta bi lagun etorri zaizkigu, ezta? Batetik Joia, Alforja, arratsaldeon, eta Iker zure, Iker López Alforja, ezta? Bigarren generazio bat, edo hirugarrena, hain zuzen ere. Bueno, noiztik edo zergatik Alforjak publizitatea gurean, ezta? Ni idatzita ekarri dut, asko dela. Bai, Joaquin Alforja optikan betidanik hasi ginenetik egon gara irratiaren alde,
eta euskal hizkuntzari babesa emateren asmorrekin. Azkenean, bezero asko ditugu entzule, eta are gehiago, elkarbizitzen euskaraz aritzen garenok komunitate bat sortzen dugula esan dezakegu. Eta horregatik, mila esker errekonozimenduaren gatik, eta batez ere euskararen alde egiten duzuen lanagatik. Oso ongi, txalo bero bat. Bueno, Golemeko lagunak eta Alforjako lagunak gure babes emaileak, baina bestelako lagunak ere baditugu babesa ematen, ez da, Bidane? Bai, eta horietako bi dauzkagun gurekin, Silvia Gile musikaria eta sindikalista horietako banda. Arratsaldeon, Silvia. Arratsaldeon. Bueno, konta iguzu zu zergatik zaren Euskal Herria Irratiko bazkidea. Bueno, nik ez dut Euskal Herria Irratian ere belaunaldiko jendearen euskalduntze prozesuan medio klabea izan zaretela. Nik oraindik gogoan dut Xingulu Imangulu irratsaioa adibidez, txikitan entzuten nuena. Gertuko medioa zarete, etxekoa, baina fidagarria eta profesionala guztiz. Nik uste dut aitortu behar zaizuela ere, Iruñerrian Euskaldunon komunitatearen elkargune oso potentea zaretela eta oso garrantzitsua. Eta Euskaldunon izaeraren parte berez bada elkartasuna eta auzolana, orduan horregatik erabaki nuen bazkide eta kolaboratzaile izatea, eta beti irratian ateak zabal-zabalik ditudalako beti. Eskertzekoa da. Aspaldi ez zara etorri, Aspaldi ez zara etorri musika jartzera. Lanean, bestelako lagunak ere ekarri ditugu, ez da? Bai, Koro Sabando, arratsaldeon zuri ere, irratiaren lehen urratsetatik zara gure bazkidea, eta kontatu didatenez molde honetako bestelako 11 festa antolatzen lagundu diguzu, eta, beste berrikuntza batekin etorri zara gaurkoan, izan ere zure biloba Helene ere bazkide da, eta, galetu nahiko genizuke zergatik erabaki duzun zure biloba Helene ere bazkide egitea. Nik uste du beharrezkoa zela, hasieratik hor dago, eta horrein ere oinordekoa ere izan beharko da. Eta asmoa zuen onere gotzeko, baina azken momentuan lotxatu da, eta horra aitarekin atzeatzean geratu da. Helene gaizki, Guztiz ulergarria da, mikrofonaren aitzinean ez baita erraza egotea, eta ulertzen dugu, eskerrik asko. Txalo bero bat, guztiei, lauei, mila esker, eta nahi duzuen arte, ongi izan. Aupa, Silvia. Bueno, Bidanek eta biok joan aurretik beste bi gauza ere esan behar ditugu. Bat, oraindik ez bazara Euskal Herria Irratiko bazkide, egin zaitez, gure webgunearen bitartez erreza da, hain zuzen ere. Bai, eta bi gure kolaboratzaileen artean, betidanik izan ditugu Euskal Herri osoko lagunak, izan ere betidanik markatu nahi izan dugu tokiko edabide bat garen arren Euskal Herri osoko bazkideak ditugula eta lagunak, eta gure markoa Euskal Herria dela. Eta betidanik gurekin izan ditugulako kolaboratzeko prest izan diren Euskal Herriko bazter guztietako lagunak. Bazter guztietako lagunak eta azpeititik etorri zaigun, edo azkoititik etorri zaigun beste lagun bat, ez da? Plazera da esan alizatea gaur, hemen dugula, festa honekin kolaboratzeko prest, Anari Alberdi Handia, gurekin, oraintxe bertan. Azkoititik, hasteko. Zerua ederrurra
Gertatzen zutena bioiek arratxean, jendez gainezka kalea, jendez gainezka errepidea. Munduak ebakuazio simulakro bat egin duenean, norbait galdetu zuen on litzateke larrialdi irtera. Ehundaka txori erori ziren munduaren ertz batean, ta ehundaka arrainilik ura zaleratu beste aldean. Inorketzekien arrazoia azaltzen berriaren arabera, zordurako bihurtuak ginen geure antonimo eder bat. Zaldi zuri batek aurreratu gintuen errepidean, kotxe batek atzean tirakatzera man erremolkean. Milaka pertsona kalean autodeterminazioa eskatzen, zenbat gauzak abitzen den zu bezalako utxune baten. Beste asko korrik atera ziren etxetatik ihes betean, bide gorritan barrena piztia joan da etxe animalia bueltan. Etan hemengo bizinetan jende auretaratzen igerira, behin nola izan ginen arraina bisalaren bila. Bera egiten zuen barne produktu gordinak, aurreikuspenik txarrenak ere ez omen ziren horren larriak. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea, ta horrelako egoera baten beste donork egingo lukeen aikea. Gauza handienek ez dute zaratarik egiten haustean, garrantzirik ez duten gauzen artean garrantzi gehien dutena. Denok erabaki genuen akatsarekin aurrera jarraitzea, zionezkero bihurtu gara ginenaren antonimo triste bat. Eskerrik asko. Bueno, zorionak Euskal Herria Irratiari, behaien zuen hainbeste urte bete zegagatik. Bideoa ikusten nahi nintzen da, segurazko denok usteko genuen 35 urtik eta 35 urtera gauzak beste leku batean eta errazago izan gazoiela, baino, ojo.
Bueno, nik duda izaten detze abesti eskini horrelakoetan, ze ez daukatola zoriontzeko eta ez zelebratzeko bate, ez die bate zelebratorioak nire abestiak, baina, bueno, ibilbedikin ere lasai geratu naiz. Bere abesti triste zoragarri horiekin. Hori gertatzen da gu bezalako ez dutela ezertarako balio gure abestiek, ia. Hoxe, zorionak eta ondo pasa, eta beste hainbeste, eta ia, gero eta ederrago dien. Ies egiteko eraguzien artean gutako bakoitzak aukeratua du berea eta zuk zeurea. Oarkaben erabakia duzu, bizitzaren gorritik metro bat atzerago bizitzea, bidean seinaleak zaindu segurtasun tartea. Badakizu, garrantzirik ez dutenen artean, garrantzi gehien dutenak bihurtzen dituzulazuk, garrantzizkoena. Sortu dituen ansiolitiko eta kantuak, makrobiotika eta liburuak, konstelazioak, terapiak, sare sozialak, irratiak, zure melankoli burgesa bezatzen dute. Dena duzu, zuk dena duzu galtzeko, zuk duzuna da dena galtzeko beldurra. Dena duzu, dena duzu galtzeko, dena duzu galtzeko,
beldurra. Eskerrik asko eta ondo eta luze zelebratu. Eskerrik asko Anari, placer bat zu entzutea beti bezala. Eta goizeko saioetako lankideok ere, oso ongi aritu zarete, orain arte aurkezpen lanak egiten. Hemen teknikariak lanean ari dira. Eta ongi nabarmendu duzue irratiaren sortzaileen, bazkideen eta iragarleen ekarpena, baina ekitaldi honetako unerik gorena orain iritsiko da. Hain zuzen ere, arratsaldeko magazineko esatarion eskutik. Eskerrik asko. Izan ere, zertan datza irratigintza, bada norbaitek hitzeitean eta beste batzuek entzutean, ezta? Bada jarraian Euskal Herria Irratiko kolaboratzaileak eta entzuleak omendu nahi ditugu, igo daitezela mesedez holtzara, eta bien bitartean txalo batzuk eskatuko dizkizuegu. Euskal Herria Irratiak bakizu 200 kolaboratzaile ditu, jakuntza, alor, joera ideologiko eta adin ugaritakoak. Haien ekarpena gainera modu voluntarioan ematen dutenak, musutruk, dirurik gabe tartean, beraz eskertzekoa da. Eta kolaboratzaile horietako bat da, zuzen ere, Xabier Agirre filosofo eta irakaslea urte handana dabil irratian kolaboratzen, eta errandiatenez, historialariek ere ez dakite, nor hasi zen irratian hizketan lehenengo, Mikel Bujanda edo zu, ez dakit. Edo behar bada Altamirako edo Ekaineko norbait hasi zen, eta urrengoa ni izan nintzen, ez da? Hoixe baiet. Bai, bueno, aspaldikoa naiz, eta horrek esan nahi du, danok sartzen ari garela pixkanaka, baina hemen ikusten dudan jendearekin, posa sentitu dut, eta ikusten dut komunitatea sortzen ari dela, eta komunitatearen katebegiak ere jarraitzen dutela. Hoixe baiet, urteak eta urteak daramatzazu irratian ja kolaboratzen, zergatik? Deitu zidatelako, eta gero naizelako aspertu, eta igual jendea aspertu dut, nire gauzekin, baina, bueno, nien ez aspertu horrendik. Ba, akizu ez. Mila esker, Xabier. Eskerrik asko. Bueno, eta batzuk urte mordoa, daramazue hemen lanean, beste batzuk aldiz, gutxiago, berriagoak, gazteagoak, Uxu errei esate baterako, arratsaldeon, Uxue. Arratsaldeon eta zorionak, irratiko guztiei zorionak eta eskerrik asko egindakoagatik. Bueno, zu kazetaria zara, berrian egiten duzu lan, imaginatzen dugu ez zarela aspertzen, zergatik kolaboratzen duzu Euskal Herria Irratian? Bueno, nik argi utziko dut, baldintza bat jarri nuen nahi gotzeko, etzela singularrean hitz egiteko behintzat, berriako hainbat lankide aritzen garelako hemen kolaboratzen, beraz denen izenean, eta zergatik, batetik, aipatu duzu bezala, eskatzen diguzuelako, hori esanen dugu, baina uste dute badakigula, importantea dela alako euskal proiektu komunitariakoa bestea, eta gure kasuan berrian aritzen garen ontzat, importantea delako, edabideen arteko sareak ehuntzea, eta gure arteko konplizitateak ere jostea, ezta? Beraz, igual horregatik ere bai. Ze polita, eskerrik asko. Hemen goian polita dena, bai. Aizue, baina zer litzateke irratia entzulerik gabe hutsaren urrengoa, deus ez? Hemen daukagu oskia ugarte eta familia osoa. Zergatik entzuten duzu zuen etxean Euskal Herri Irratia? Bueno, nik baneukan erantzun bat prestatua. Baina aldatuko dut, hitz egin behar nuen irudi eta soinuaren arteko, ez? Nola gaur irudi askorekin inguratua bizi garen, baina soinu askoz ere sugerenteagoa dela. Baina aldatuko dut erantzuna, ze ikusten ari naizen komunitate sentsazio hau, ez dakit nik uste dute hori dela Euskal Herri Irratira lotzen nauena, ez, nolabait, eta Euskal komunitate horren erakusle zaretelako, ez, edo bihurtu zaretelako erakusle jo, ez, eta orduan identifikatua sentitzea oso erraza delako. Mila esker, txalo bero bat. Eskerrik asko. Zerbait gaineratu nahi duzu? Bai, bueno, niri gustatzen zait asko, enekantan ateratzen den kantu hori, asko gustatzen zait txikitatik
abesten dugu enekantak. Oso ongi, eskerrik asko polita. Etorkizuneko entzuleak, baitu hemen. Enekantako lagunak hemen daude ere bai, gero agurtuko ditugu bai. Eta entzule gehiago, eben beste bi entzule, Mikel Larraza eta? Izai. Eta konta iguzue, zuek hor txintxo irratia entzuten, nik ez dakit egunero, askotan bai, zergatik entzuten duzu Euskal Herri irratia? Bueno, esan den bezala, zaretelako lako irrati berezi bat, Euskalduna, beste ikuspuntu bat ematen dio zuena gaurkotasunari, eta parte hartzailea era, bai, lortzen duzue jendeak parte hartzea, gu oso partaideak izaten gara, ez dugu ukatuko, zuen zozketetan, golemeko sarrerak lortzeko adibidez, ez dugu ezurrik esango, ez, baina bromaz aparte, benetan bada olako irrati hurbila, eta Iruñeko jendearentzako eta Nafarroa osoko jendearentzako, ez dakit nola esan. Olako txoko altxor txiki bat, gaur egungo sare sozialen eta globalizazioen erdian. Ze polita, eskerrik asko. Eta gauza bat, zuek beti entzuten duzue irratia kotxean? Bai. Eta etxean ere bai, batzutan? Batzutan. Oso, eskerrik asko guztioi. Eskerrik asko benetan, eta horixe, hause izan da, testigantza gure kolaboratzaile eta entzule maiten testigantza Lore Sorta eta gure eskerrak, eta orain mila esker eta aurrera jarraituko dugu. Hoxe baietz. Labur eta xuxen aritu dira gure entzuleak eta jarraian hitzartuko duna seguru nago xuxen arituko dela. Hori bai, labur ja ezin dugu ziurtatu. Zuekin Euskal Herri Irratiko koordinatzaile Juan Cruz Lakasta. Esker mila aurkezpenarengatik bikote ala ez. Lehen Ustut, Aritz Paskualek esandako zerbait, lankideak esandako zerbait parafraseatuz, luze mintzatu zirelako, luze mintzatzen gara, eta luze mintzatzen garelako, luze mintzatuko dira. Erran nahi baita Euskal Herri Irratiko entzule fidelek badakitela gure historikoki gure esatarien bertute ugarien artean labur mintzatzearen ez dela izan. Adibide bat jarriko dizuet Urko Aristi. Bere ibilbide profesional oparoa gure irratian abiatu zuen, eta bistan da ez dela labur mintzo diren horietakoa, eskarmentu handia dauka. Molde honetako emanaldiak eta aurkezten, eta atzo oso aholku ona eman zidan, esan zidan. Kasu Juan Cruz, izan ere, aurkezle ugari daudelarik, joera handia izaten da, gauzak errepikatzekoa, mezuak izenak errepikatzekoa. Oso aholku ona iruditu zitzaidan, Urko, estimatua, baina ez dizut kasurik eginen. Izan ere, iruditzen zait, atera diren izen batzu errepikatu behar direla, eta atera diren mezu batzu errepikatu behar direla, gurea bezalako 30. urte urreneko halako festa batean. Konparaziora, ezinbestean aipatu behar dira, eta eskertu behartzaile edukizuten ausardia, kemena eta dena irratiaren sortzailei oroar, eta Mikel Lujandari berezik. Ebagin Mikel, ez zaizkizula protagonismoa, ez omenaldia gustatzen gauza bakarra, esanen dut. Ene uste arroan, Mikelek lortu zuen Euskalgintzaren azkan hamarkadotako garaipenik ederrenetako bat. Oso bitarteko gutxirekin, abokatu eskuzabal batzu alboan zituela eta lan eskerga eginez, garaipena lortu zuen, guztiduna zen Nafarroako gobernu baten aitzinean, regionalismoaren, euskarafobiaren, UPNren gobernu horren aitzinean, non eta auzitegietan. Uste dut, Beatokiko Agurne Gaube kalean hemen nunbait ikusi dudala, oldarraldi garaiotan Agurne nik aholkulari bezala fitxatuko nuke, izan ere gauza handia da, horrelako garaipen bat erdiestea. Ez dakit lankidek zer eskatzen didaten, egiaren aitortzeko, beraz segituko dut, eta esanen dizue Rafa Zazpere aipatu nahiko nukeela, bideoan ikusi duzue, hasieran gure teknikaria izan da urtetan eta urtetan, emisioaz, kanpo emisioez eta arduratu izan dena, modu voluntarioan,
eta ez dakit datu batzuk emanen ditut, Euskadi Irratiaren seinalea Iruña herrian lehendabizikoz bere etxeko teilatutik entzun zen. ETB-ren lehendabiziko emisorea, Nafarroa garaian, Aralarko santutegian berak montatu zuen. Eta haren mirari handiagoa Euskal Herria Irratiaren seinalea urtetan oso bitarteko gutxirekin berak mantendu zuen, eta sekulako meritua doka, ikaragarria da egin duen lana. Guk uinman deitzen dugu, superheroi bat baita guretzako. Gehituko dut, gutxi gara hortik sortu zela, eta bere inguruan zeuden horien gandik sortu zela, deskonexio, konexio sistema erabiltzea Euskadi Irratiarekin. Tokikomeko lagunak Iban Arantzabal eta Alaitz Artolazabal ere hemen dabiltza, haien aurretik Mikel Irizar laguna ibili zen horre Tokikom muntatzen duela 11 urte, eta Irizar mintzo zen edabide nazionalak eta tokikoak lotuko zituen alako igogailu batez, ezta? Ordurako Rafa Zazpek igogailu hori montatua zuen eta gora eta bera zebilen, eta sistema hori oso eskertzekoa izan da gure irratirako. Datu bat emanen dut. Iruña herrian, Gibelean irrati estatalik nolabait esateko ez daukaten gaztelerazko irrati guziek porrot egin dute. Aurrera bakarri besteek egin dute. Azkenean, jende asko aipatuko nuke, jende horren guziaren artean, komunitate ahaltsu eta eskuzabal horren guziaren artean, lortu delako gure irratia 35 urteren buruan izatea, proiektu komunikatibo bizi eta sendo bat, proiektu komunikatibo profesional, independente eta horretaz gain komunitarioa. Eta hori gauza handia da, oso eskertzekoa eta sekula ez dugu aski eskertuko. Beste pertsona bat atera da bideoan, Amaia Lasa lankidea, hemen orain ari dena streaminga eta kudeatzen Igorrekin batera, ia irratiaren hasieratik lanean, eta orain arte hori ez dugu aipatu, baina gure lantaldea urtetan eta urtetan muturreko baldintzetan, oso prekarioetan aritu da, ezta? Eta nik uste dut hortik ere eskuzartak merezi dituztela, eta lore sorta bana akaso ere bai. Hor ere badago lan eskerga eta meritu handia. Lizentzia lortu genuen, urte batzu joan dira, duindu ditugu egin handi batean gure lan baldintzak, bazen garaia hobetu ditugu, gure bitarteko teknikoak Rafa jubilatu da, bere lan honetaz, bestelako lagunak ditugu orain alboan, eta hoien bitartez aurre egiten ari gatzaizkio, erronka berriei, ez da, badakizue, paradigma aldaketak komunikazioaren munduan bereziki irratigintzan, bueno, hor ari gara, Tokikomeko lagunak aipatu ditut arestian, haiekin elkarlanean, ikusterik daukagun bideoan, gure webgunea, gure atari digitala etengabe berritzen. Konparaziora orain ari gara, adimen artifiziala euskarara ekartzen eta sarri martxan jarriko dugu sistema bat, azpititulu automatikoak sortzen dituena euskarazko bideoetan, gure bideoetan, konparaziora, gure gaurko emanaldi honen bideoetan, edo sarri martxan jarriko dugu, plazaratuko dugu gure aplikazioa, Euskal Herria Irratiaren aplikazioa, hor salto asko egiten ari gara, jauzi digitala egiten ari gara ere, kamera digital berriekin, Euskara Bideko, trantsizio digitalerako diru laguntzen bitartez, sekulako kamera adimentsu onak jarri ditugu gurean, hemen erabiltzen ari garenak, eta horien bitartez formato berrietan ari gara, ezta? Horre ari gara bideo podcastak egiten, bi guziz gomendagarriak, Flop Kultura eta irratiak ordaintzen digu trena, eta audio podcastak ere auzolanean egiten ari gara, Alabako jendearekin, Nafarroko Unibertsitateko jendearekin, hizkuntza eskolako jendearekin. Bistan da, ari garela saiatzen zerbitzurik alik eta hoberena ematen, komunitatetik, komunitatearekin eta komunitatearentzat, gure inguruan dabilen den guztiarekin, gure 1000 kolaboratzaileekin, 200 kolaboratzaileekin, 1000 bazkideekin, 1000 entzuleekin, 100 iragarleekin. Beraz, gauza berri asko egite, baina betiko moldean guretzako hori oso garrantzitsua da. Eta amaitzeko kontatu nahi dizuegu, hau hasiera dela, urte hurren denboraldiaren hasiera, azaroaren 7tik, 2023ko azaroaren 7tik,
2024ko azaroaren 7 arte iraunen duena, tartean hainbat gauza eginen ditugu, saio bereziak, hainbat udalerritatik, Iruñerrian, Nafarroa garai osoan gauza asko eginen ditugu, baina batez ere salto handi bat emanen dugu. Oraindik arrazoi komunikatiboengatik eta beste bazkide bat badaukagulako salto horretan, ezin dugu zehaztu zein salto izanen den, baina bai aurreratu nahi dizuegu oso albiste onak datozela, 2016an lizentzia lortu genuenetik saltorik handiena izanen dela, gerturatuko gaituela, arestian aipatu ditugun sortzaile berri eta zoragarri horien guzien gana, bitarteko asko zobeak izanen ditugula, erronka berri digital hauei guziei aurre egiteko eta irratia beste maila eta beste leku batean jarriko duela. Beti ere, beste leku horretan ere alboan nahi zaituztegu, zue guziok baitzarete, Euskal Herria irratiaren altxorrik preziatuena. Beraz, salto handi horren zai, orain proposatuko dizuet, salto txikiago bat egiteko, Lizarratik datozen Raimundo Elkanastero taldeko lagunekin, nahi duzuenean aurrera, lagunok, zuen zai, hemendik datoz, eskuinetik, zuena da boltza, zuena dira mikrofonoak, eman egurra gazteok. Arratsaldeon, jaia gabon, ez dakit hori. Raimundo Elkanasteroko lagun gara, normalean 15 izaten gara, eta gizonak bezala, hau ez taldea txikia denean pizka bat, akonmojatu egiten gara. Txe. Jarri. Saiatuko dugu aldakigu nobeto. Eta zorionak. Zure izen asmatu dut, promesekin drogatu naiz autoetan lo egin du. Ta zuk ulertu ezarren, ez dut gutunetan izena idazten nire azterna ez usteko. Isiltasuna haizea, zentzutasuna, arnasa ematen didate eromena, elurra sua desira jolasten naizen tokia, gure jolas lekua. Txarrak ikusteko Jalegintzen naiz, saiatzen naiz, ezin da ezinezkoa, bilan arren, ez naiz, zure gauza txarrak ikusteko Jalegintzen naiz, saiatzen naiz, ezin da ezinezkoa. Ulertu ezarren, hainbestetan esaten genion elkarri. Eskuak hainbetetan, da geroztar galago,
Ta zuk ulertu ez arren, nire izen asmatu dut, promesekin drogatu naiz autoetan lo egin du. Ta zuk ulertu ez arren, ez dut gutunetan izena idazten nire aztan ez usteko. Eskerrik asko! Bueno, jarraitzeko eskatu nahi dugu barkamena, soinu teknikarei ez gara frogara etorri. Perdón, se nos ha ido la olla, lanak egin behar genuen, eta hori. Irratia baino 8 urte gutxiago izateko ondo dago lana izatea, joder. Zure zorioneko infernua dator nigana, barnean sentiarazten bizitzeko gogoa, bizitzeko gogoa, alboan zaudenean, barnean sentiarazten, barruan sortzen dena, barnean daukadana, barruan sortzen dena, bilatzen ta aurkitu gabe, sentitzeko moduak, sentitzeko moduak, sentitzeko moduak, bilatzen ta aurkitu gabe, bizitzeko gogoa. Gaza! Zure zorioneko infernua dator nigana, barnean sentiarazten bizitzeko gogoa, bizitzeko gogoa, alboan zaudenean, barnean sentiarazten, barruan sortzen dena, barnean daukadana, barruan sortzen dena, bilatzen ta aurkitu gabe, sentitzeko moduak, sentitzeko moduak, sentitzeko moduak, bilatzen ta aurkitu gabe, bizitzeko gogoa. Eskerrik asko, apai, esan beina. Haupa laukaute, estimatua, jende ona daukagun inguruan, eta zeinen pozik gauden horregatik. Tramankuluk erretiratzen dituzten bitartean, gauza bat esan nahi dizuet. Bat, berehala iritsiko dela otamena. Bi, arazoa daukagula, otamenaren aurretik egin nahi dugu talde argazkia. Lantaldea, Euskal Herria Irratikoa, pixkanaka igo dadila holtzara, favorez, eta gure komunitatearekiko gertutasuna islatu nahi dugu argazki horretan. Eta uste dut, hemen geratu zaizkigun 8 metro hauek ez dutela askorik laguntzen. Badakit hemen Urko Aristida bilela, bere joekin, bejonde izuela, txikitxoak etortzeagatik, Urko etzarea aserretu ez, zure aholkoa esegitzeagatik ederki. Bada, igual altxatu txikiok dauzkazuenok, bide emateko pixka jendea gerturatzeko,
eta jendea gerturatuta, ongi iruditzen bazaizue, Josu Santesteban argazkilari handiarekin, halako talde argazkia eginen dugu. Hemendik, Josu, hemendik, eginen dugu rock kontzertuetan nola, zu hemen, jende atzean, eta ikusi dadila guztia. Ez dugu ozka egiten, benetan, akaso hitzontzi samarra gara, baina ez dugu ozka egiten, beraz, hurbildu pixka bat, etorri pixka eta aurreraka, irabazizazuen merendu hori, eta lankideok hemen jarriko gara, eta eginen dugu gure. Ez izan beldurri, joder, venga. Igorrek ez du deus egiten. Ederki bada, gertura du pixka bat, venga, orain serio. Gero pintxoak nahi badituzue, mokauak nahi badituzue, irabazitzazue. Ederki orain bai sentitzen dugu gure komunitatearen berotasuna eta gertutasuna. Gauzak horrela, Josu, zuk esan, ongi, aski horrela, irribarre egizue, zer esanen dugu? Irratia, denok batera? Bat, bi, eta hiru, irratia! Bega, beste behin ere, bat, bi, eta hiru, irratia! Ederki estimatua dago, orain bai, mokadua, bejonde izuela, asko maite zaituztegu. Egin behar dugu? Bai, orain, barkatu, bueno, segi bai, otamenarekin, lantaldeak egin behar du orain, beste argazki bat. Bale, esan didate beste edabide batzuetako argazkilaria gora joan direla, inporta ezpazo izue, lankideo berriro jarriko gara, lanean ari dira. Bere alamaituko dugu. Dena dela dena, nahiko gara izuan da, Uste genuen ordubetean eginen genuela, eta orain ordubete hasi garenetik. Eta azkenean koordinatzaileak ez du horren beste hitz egin. Aurrera begira argazkilariren bat hor goian dagoelako, hemen dagoelako. Orduan jarriko gara denok aruntza begira, otoi, azken argazkia da, lasai ibili gero. Jarriko gara atzera begira, sarrerara begira, eta esanen dugu, bi eta hiru, irratia! Bueno, eta orain bai, otamena zuentzako lantaldeak beste argazki bat egin behar dugu, hau gure artean eginen dugu, errigorakoekin, ezta? Ederki, aterako ditugu errigorakoen tramonkuluak, eta Josu, ez aldegin. Non dago, Josu? Josu hor. Bale, otamena, ya da. Beste argazki hori, Reyes. Bueno, hau itzak. Bai, itzalita, ja, gure artean. Jarri bezala. Itxia musika,